ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Bueno, ongi etorri, Gamerauntzia saioaren 3. denboraldiko 36. atalera, ja udan sartzen, eta bakizuen bezala, naiz irratian aste arte eta larunbat gauetan astero gauerdian entzuteko aukera izango duzue. Gainera, ostegunero zuzenian Gamerauntziko Twitch kanalean egoten ga, eta gero hori 6 izango da, eta gero 8 txapa irratian Arrosa Sareari esker, baita, naiz irratia eta Arrosa Sareari esker. Gamerauntxia komunitatearen berri izateko eta parte hartzeko, gamerauntxia.eus webgunea daukazue, eduki pilo badago bertan, eta gero Telegramen be, Gamerauntxia izeneko kanalian hor egoten ga. Gaurko gai ordena, gainetik esango dutzu, eta azkenian zer egonda atzo, Nintendo Direct bat, eta gainera aurreko astean zerbait dago egin joan komentatzeke, euskerazko jokua badauzkagu, eta joango ga ikusten, gaur eduki askotxo egonda azkenengo garai hontan eta badaukagu seri buruz hitz egin. Gaur nerekin da Lander Unzueta. Aupa Lander. Aupa, arratsaldeon. Gure kasetari eta bideojoko zalea morratua eta gaur kale egin dozkue bai Aritzek eta bai Garik, zorionak Gari. Eta, kontua da, ni nagoela hemen teknikari lanetan, orduan, bi gauza batera zaila da. Orduan, aldo guna ingo dugu, baina, daukogu... Hori da, igual txatetik ikusten baude zuen, zer txartu da biela, edo zer, abizeu, da aldatuko dugu momentuen, da... Oso posible dala. Orduan, edo zer gauza, Landerrek idatuko dago, zue txatetik momentau, eta adi egongo ga. Así que, beste barik, hasi egingo ga. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Lehengo albistea, Lander. Atzoko albiste handia, o... Gainera izan zan pixka derrepenteko gauza bat, ez? Ez ginoan espero, ero ja pentsatzen ginoan etzala egongo. Espero igual bai, edo oeto esan da, ez? Desiratzen egon gara, edo hori nahi gendun. Baina Nintendok iragarri eta einen dugu, ez, denporari galdu barik. Alan igaro da 2023ko udako Nintendo Directa. Izan dugu moduen, ez, Kyotokoan aldetik aurkezpen handi baten zain egon gara, eta egun batetik bestera, tita endabe. Azkenien, moten dugu, eirurik ez dela egon, ez, baina sasi eiru honek bizirik aguante dabela dirauela, ez. Switch kontsolan, datozen hilabetietan estrenatuko dabesan bideojokutan ardaztu dire, iragarpena enbienien ez, aipatu bien, 40 minutu inguruko zuzenekoa izango zela, eta joku bakarra azpimarratu bien bertan, Pikmin 4, datorren hilabetien estreneko galez, argi egonda hau ikusiko gendule. Baina, ordaz aparte, urte bukaerarako titulu barik ibili dizenez, iragarpen piloa ikusi dugu, egizan kriston ritmoak idaben direkta da, baina esanguratsuena, hainbat zurrumurru eukidabezan bat izen da, ez? Azkenengo gunetan entzuten egon gara, pein eta barriro, Mario iturginen estilo klasiko duen bide-abentura bat ikusko gendule. Eta, filtrazio horrek beten dire, ze Super Mario Bros. Wonder aurkeztu dabe Nintendokoak, ez? Alan dabe bestelako ezustekoak egon dire bai etxekoak, Nintendokoak, bai kanpuko garatzaienak. Eta hoize, guazen betiko lez, deigarrezenak ezagutzera, ez? Lehenago eta ben, amaitxu bienagaz hasiko dugu, Super Mario Bros. Wonder honegaz. Zuzteko moduen iragarri bien azikeratik, ez? Tanok espero gendun arren. Baina, hasi bien momentuen ja, nabari izan zer nolako Mario izango zen, ez? New Super Mario Bros. Antzeko diseinuen, musikie, ez? Girotxi eukiban, kolore horrekaz, batezbe kokalekuetan, ondoatan, ez? Baina aldi berien, diseinu estilizatu haue dekola erakutsi ban azikera batetik, ez? Ja Mario ikusten dalako animazio oso bizizekaz, dinamikoakaz, diseinu aldetik apurbet aldatu indabe, posten nazela, urte asko dara West Marion diseinu bardinegaz, baina landabe izan behar da, ilustrazioetan, betiko diseinu erabiltzen da, hori jate horren bezala guztetan, baina jokuen baina baria desberdintzu dala, ez? Bai, ez? Eta esan dugu moduen.
Bai, ez, entzune bane komentario gehien entzun notzuena, ez? Iruzkintzen egon zinaten guztioi, izan zan hori, ze arrarua, ze estilo, ez? Aldaketa, naiz eta izan gauza berdina, gauza askotan, gero badagola, ez? Diseinuan edo irudian edo ze, atentzioa ditzen da bena. Bai, baina gero adibidez, erabida bien arte ofizial horretan, ki arte horretan, betiko antzeko diseinuetara, horrek mantendu da, besta, ez dakit zegaitzik, ez? Jokuen bertan, ageria Mario olako luzenkatxua da, edo, ez? Beste marrazki bizidun kutsu gehi zaudeko, eta nigurako negan hori zebera arabiko, ba bien. Igual gero aldatu da bela, ez dakitz, baina, momentuz, ni Super Mario Bros. Edo honek, arte bardinideko, irudi promozional honetan, ez? Eskin finien. Baina bai, ikusten da dinamiko haue eta biziz haue dela, ja zikeratik ez musikiegaz, efektu pilo bategaz ortopera bili dire, adibidez Mariok etxaizek zapaltzerakoan, eziltzerakoan edo ojetu gartzerakoan olako koloreko letrak ikusten dire, ez, puntuazioa edo adierazteko, ja trailera zikeran alako botere barri betopetan deu, lora, ez da jarri txampiño ire, baina lora berezi bat, nun horregaz munduez lekuek eraldatuko eta erotu bingo dira alde berien. Ikusten da zelan odizek mogitzen hasten dire, batzuk horre suge dosizare kutsu hartunde, dana mogitzen hasten da, Mario leku gizatera aldu alda, beste txampon desberdin batzuk agertzen dira adibidez, ez? Eta argiztapena eta dana behi aldatzen doa. Orduan zentsu horretan, nahiko oinarrizko guzizen arren, ondo da daroie eta alako bizitasun ekstra bat emoten dutzi, ez? Kokaleku hori. Eta horretaz aparte, bidimentzinoko momentuz oiko Mario moten dugu, ez? Basaldo gabiliko gara, boteri ekartzen, betiko elementuak ikusi dugu gehien bat. Usaren bat edo beste parreze bai agertzen da, ez? Adibidez, alako azkarra ujuteko plataforma batzu dauz, gero horretara betik be heldu eitzen da Mario, eta biedura gehiago agertzen dugu. Orduen, egon lehik esolako Rayman Origins eta alakoan atal batzuk gogara ekartzen deuz, itxi gora bera. Orduan ikusi dugu, betiko jokagartasun hori mantendu da ben arren, goza barrezia osela bai. Kooperatiboa multijokalari zebe bueltan da, kasu honetan pertsonai barriren bategaz edo bestegaz, segun azikeran jarra gutxi bizan ez, Mario, Luigi, Peach eta Toad laukoti egongo dela, bezeko moduen, hostien Daisy Princessi ikusten dabe bai, lehenengo biderra dela alako Mario baten paberagaz jolastu halko dugune. Eta gero, momentu baten agertzen da, Yosin ganera egoten dizela, eta Super Mario Worlden eta beste hainbat joku moduen bere ganien zoazela, baina osteko iruditzu baten oso laburre da, lau pertsonaizek Yoshi dite. Orduen, suposatzen da Yoshi beste pertsone bat izango dela. Ez dakigu bakotxak bere abileziko da bezan, normali badakizu ez, Luigik salto gehiago etzen deu, Toad askarrago da, ez dakigu hori mantenduko da ben edo ez, baina baietik espero da hitzen. Eta hortaz aparte alako, ez, berbaitzen da ben lora batzuk agartzen dira hortik, besterik barik ez, animoak emoten edo alkuek emoten, baina nahiko humore kutsu ona deki, Eta botere barrezen barnien, igual azpimarratzeko dena da elefantien bihurtzeko aukeri, hor amaieran Mario elefante baten bihurtzen da. Arraroa da, ze normalien animalizek izenkeran jantzizek izen dire Mario, entzatu, solako mozorrotu moduen eitzen izen da. Bai. Eta ongoan elefantie da, entzadan ez. Pijama laga dago eta... Hori da, guztiz. Ez dakiko zen nolako boterikiko da bezan, bai ikusten da lako lokartuta dagoen gumba baterio estikoa joten dutxela. Ez, nahiko ez deneo moretsu baten. Baina besterik ez dakigu, orduan orokorren niri nahiko guztea aztela esan behar dut. Gura okon eban Mario klasiko hau bat, Super Mario Bros. Lau, bost edo lako zozerrez, igual bidimentzinoko grafikoakaz. Baina orokorren nahiko posik ikusi dugunegaz, eta honena laster estendetan dala, ze urriako gehi Nintendo Switchera alduko da Super Mario Bros. Wonder hau. Ez dakiz hori diamen, guztiatxun? Bai, ez nahi zain beste, bile, ni bere garaian Super Mario Bros. Lelengua, Game Boy izan bastante bilen itzan, gero Super Mario Land 2 eta Wario Land be bai bilen itzan. Eta, pixkat estilo hori da. Eta bai, baina egia da gero iruan eta naiz laibili Worlden eta hola gutxi, lagunen etxean eta hola, baina ni neu hartuta pasau ez, baina die oso amenuak ez dakit, jolasteko pixka kasualki oso joku egokia pentsatzegat, eta seguramente Switcheko jendeak eskertuko dago. Ez dakitena zenbaterainoko luzapena emondotzen, eta luzera, ez da desaten importantea dane luzera baizik, eta ze puntutaraino emondotzen pixua, ez? Dane joku oso potente bat, ez? Zelda dan bezala
odan zerbait etaratzearen Switch 2 hori aiego horretik, edo benetan da Mario bat, esaten, jode, bide da, baina da Mario bat, benetan, ez apostu puerte batekin, hori da ez dakitena. Ja, nik ez dut izango da horren apostu fuertia. Bai bada arraroa ez, igual, arraroa ez, baina orkezpena maieran erakutsi da bela, bombazo handien moduen azken finien, ez da. Baina, bai bada egize, oingitzi Marion filmi estrene dela, Mario danon agotan dau, orduen, garrantzi hori emon nahi izen dutxiela. Eta bestalde zutin jozuna izango da bai segurunik, baina Switch barrirako, kotxela barrirako, mugimendu eta naprestetan ebilko dire ez. Eta horren zen da, Mario txiki bategaz, algara moldatu, aurten behintzet interes hori mantentzeko. Oso ondo. Baina, Super Mario Bros. Wonder hau esan izen, Nintendo Directien erakutsi zen Marion joku bakarra. Zurrumuru asko egon ziren bebai, 1998ko Super Nintendoko Super Mario RPG barriro ikusko gendula. Eta lan izen da, remake bat, berregite bat egongo da, JRPG klasikoanena. Bere gara izan, Squaresoftegaz sortu bien, ikarlanien, gaur egun Square Enix dana. Baina ez dakit, honegaz jarraitxiko da ben, barriro ikarlan hori mantenduko da, ja Nintendon joku izango da. Alan da ikusi dugune gaitzik, atal grafiko guztizera berritu deko, ez? Hasik erakutsi bien trailerren ikusten zen joku originaleko estenatxu eta gero guztiz aldatzen zen, ez? Sinematika bate gaitzik, baina gutxi bera aldatzen zen. Baina gero jokuen, ikuspegi isometriko hori mantentzen da, retro estiloagaz, ez? Esplorazioa nahiko lineala izango dela moten deu. Eta borrokak be, txandakak izango dire, JRPG estilo mantenduko dabe. Mario gaz batera, Peach, Bowser, Gino, Mallow, honek pertsonai mitiko danak egongo dire beragaz. Eta igual, interfazia purbet eraberritu dabe, niri Mario partizetan ikusten dana, arrizetan ikusten dana gogorak hartzen duzte. Baina, besterik, joku bardine moten du berez, ez dut uste aldaketan dirik egon igual, sozerrez, errestatuko, erresteko edo erosa hauaitzeko, baina berez, Super Nintendoko joku bardine mantenduko dabe. Orduen, basalik gure bien, aspaldi eskatzen bien, ja horren beste Paper Mario edo Mario & Luigi ikusi dugu ez, JRPG munduen, igual beste alde batetik tiretxin nahi biela. Eta hau ben laster, ikusko dugu, nahiko harritxe duzte, honek bizek alkarren atxe digurtetie, ze Super Mario RPG remake hau azarok 17 estrenetan da, hilabete berandu hau. Ja. Osa, batera da biztela lanean, ez? Bai. A ber, ez dakit, RPG, karo, da, Japoniarren bebai RPG klasikoen, ez? Oinordekotza hori, da beti esaten duguna, da pixka diferentia die, hemengoak eta hangoak, eta pixka doia hortara, ez? Txandakako, gero oin aldatu diela, oingo japoneako RPG-ak ja beste gauza da diela. Guztiz aldatzen hasi die gainera batez be azken aldi hontan. Baina, bueno, hau da, klasikoetatik atera eta asko, naiz eta isometriko irude hori eukita, baina ematen da gero, ez? Ze puntutaraino eukiko dozu ekipua edo espezializazio bat, ez? Pertsonaiekin. Ez dauen moten, ez da asko ikusi hori, ez? Ez nahiko lineala izango da. Bai, ematen da historia bat, montauta, gero izatea burrokak eola txandaka, gero ukitzea plataformero puskat ipingidotze bai ez, igual Mario dalako. Eta, bueno, hori, historia hona baldin bada, seguramente funtziona bingo dau. Eta, bueno, bestela gaizki ez da geratuko. Pentsatzen dut, euskala fanpillo bat, funtziona egiten daben gauza bat izango da. Eta, bueno, ikusin bi. Bai, hori, ez da izango RPG potente erraldoi handi bet, oso joku txikitxue, lineala, simpli izango da, baina, bai, nipe uste funtziona. Bai, eta gero plataformeo bastante dauka, ez? RPG bat. Ba, nahiko simpli edala esango neke, ez? Ez teko sakontasunik esango dugu. Ja. Zailtasunik ez da besterik barik. Plataformeo gidatu izango zan azken finen. Oso ondo. Hurrengo jokure paseko gara, aipatu dugun Pikmin lau ez. Uztaiako gota bat ezenetan danez, ja azkenengo trailerra erakusteko aprobetxe bien. Eta bertan, mundue apuruet gehiago erakutsi bien ez. Ikusten duzen, basoak ez, lurraspiko guniek. Baina batez be, alako etxe nahiko, Pikmin tamainureko erraldoi baten ardaztu ziren ez. Bertako basukaldie, gongelie, oinartien barrutik eskinen duzen asko ikusi. Baina orokorrien, Pikminen ohiko mekanika jarretxiko duz, ez? Hau da, bilko gara honek, izaki honek topetan, mota desberdinetako dauz, gorrizek adibidez sua guantetan deu, horizek elektrizidadie, gero hor arriskoak dauz, guzak apurtzeko talakoak, ez? Orduen horren talde txubetu osatu behar dugu, eta horrekaz mundu esploretan joan, eta puzzle txikizek gainditzen, ez?
Zertarako, kokalekote desakabanatuta dauzen altxorrak topetako, altxorrak alde izen, dozer, estralurtarronentzako, adibidez, arkatxak, pilak, Game Boy Z guztien da hor, Game Boy Advance SP bat ikusten da trailerrien, hor nolako guza piltzen jungo gara, eta gure espazioan txire eruten, gero jokuen aurrera hitzeko, ez? Barriasun edeko zadan dabe, laugarren Pikmin honek, bata da dandori borrokana, alako beste esploratzaile moduko bat ikusten dugu, emoten dugu Olimar lehenengo eta bigarren jokutako protagonisti izango dela alako itxura aldatute, eta honegaz, erronka edo borrokan moduko batzuk biziko dugu, ez? Helburu izango da bardine, alik eta altxorrik izen topetie, baina epemuga baten barruen. Hortik kanpora, beste barritasun bat da gabazi bilalko garela kanpotik. Pikminen joku zarratan, zure epemuga izan egune ez. Egune amaitz zanien barriro korrekan etxuri bier zinen espazioan txire, zure Pikmin danakaz, ze planetako izaki, piztizek ez, pasatizek soratu itxe ziren, eta danak itzen diezan. Orduen korrekan ebili bier zinen epemuga horren barruen, oin be, alan izango dela moten deu, baina gabaz urtetako aukeriko dugu, ze beste Pikmin mota barri baten laguntziko dugu, ez? Noko Pikmin berde distiratxu batzu dire, eta horrekaz, zoratzen dizen etzaionek, burbete lasaitzeko aukeriko dugu. Orokoren nahiko txirona deko, grafikoki oso potenti esuitxerako, oso onduen jedau eta moten da, ez? Horre, olako kariño batega zen jedauela jokue. Orduen gogo asko hau ikusteko. Horretaz aparte, ezusteko txiki bat egon zan, ze Pikmin bat eta bin permasterizazioak iragarri biezan, eta segiduen kaleratu, ez? Ja digitalki erosileik ez, baina iraiako geta bi diseño fizikoko da. Eta hau izango zen, zela da? Jo tengo jat. Pizka wholesome da, ez? Joku hau. Ez pentseu, alako, adibidez, igual oingoan ez dira ikusten olako monstro handizek, baina askotan egoten dire, olako izakizien fusinio, animalizien fusinio batzuk, baina honek Pikmine jaten hasten dizenien, ikusitxe zuzan garrasik hiltzen, eta igual ez da horren besterako, eta bere beldurtzu kutsu badeko. Bai emoten dugu oso koloretxue, ez, animali atxerinekaz, hor txakurtxu bete ikusten da Pikmin laun, baina gero badeko ez bere ikutxu. Eta gainera esatu ez, piztiak datoz, eta egiten dozuna da, eta beste Pikmin berde bat, lasaitzen dituen, eta, moten du pizkat. Baina, zure korri zauz Pikminen botaten euren ganera, eta eurek joten da biziltzeko. Eta gero, korpu hartu nahitzen dozu, da zure espazioen txira da zure, bai, orduen, badeko ez bere gauzatxu ikorre, bai, Alan dabe oso joku hona dire, lehenengo abentxet, osake ia lau hau ondo urte donan. Hemen ortutxo batu sartutako esa, Lander. Bai, lehenengo eta bigarrenan nahikotxu, hirugarrena hasi neban, baina neban eukin aukeri askori jolasteko, oin badau zuitzeko beste persino bat bebai honena, hirugarrenana, orduen baia denpori egaz hartu alten. Baina merezi dabe, batez bele lehenengoak igual dala laburtxu haue eta harin pasetakoa, oso ondo da, oso txukunea. Oso ondo. Guazen aurrera, Mariora bueltetan gara barriro, baina ez guztiz, ze Peach Princessien bideojoku barri bet iragarri bien, ez da lehenengoa berak, bera protagonista dekona, ze oin urte batzuk Nintendo DS-erako Super Princess Peach ikusi gendun. Baina, kasu honetan emoten dugu izango dela alako 2.5D aventura bat, ez da bakarrik horizontalien mogiduko, sakonera mogitzeko aukeri deko bebai. Eta alako antxez lanan girotzi edekola emoten dugu ez. Ni betxet trailerra zizan momentuen petxen dagoen Super Mario Bros. Iruzala, ze justo horrek deko hori antxez lan bat da berez. Baina ez, alan dabe, ikusten da, salako botere magikoak erabiltzeko aukeri dagoela, boteriek edo transformazioak eukiko da bezala, justo horregaz amaitxo bien trailer bat, esplorazio gitxi bat, puzzliek, ez bilen informazioa eskorik emon, olako bidizo labur beterak utzi, eta dati ebe zehaztu barik itxi bien, osake, suposatxe dut urrengo direkt batera arte edo, ez dugule barri ikusiko. Ja. Baina, 2024ako, ez? Eta Switcherako. Bai, hori moten dugu, Switcherako bai izango da, azkenien momentu ez dago besterik, osake, bai. Hori da, ez, kurioso, onjokan, Switchari emoten dutze bizitza. Bai. Gero igual intergenerazionala izan leik, bai. Hori da, nik hori izpedo tolako zerrezetie eta aprobetxetie soñartien Switchek dekon ingerrau, baina ikusko dugu, zen Nintendo gaz no jakin, edo zer alda bain. Hori da, eta niri urrengoa bai inzostan nola pixka tilin. Bale, gomentezuk, ez dakik jolaztutu da. Ez, ikusi neban, seguramente zuk zehetasunak ez dauzkat. Egia da jolaztu dutela pixkat, euki badauzkat, danak, eta entzuten dugu pixkat Salveria. Wake up, Mr. Wayne.
bueno, entzun dozu, Wake Up Mr. Wayne, Batman, bueno, ez dakidan trilogia guztia, ez? Arkhamen trilogia, deitzen dutzena. Arkham Asylum, Arkham City eta Arkham Knight. Eta, benetan honek Switcherako uste dut irtetzen diela, ez baldin manago oker. Azkenean ikusen naban, eta zanan, ostia, Batmanen jokuak puntazo, enotan ingola kaso asko datei eta hori horregaitik esaten dutzut, baina bai diela joku oso potentiak, eta gogoratzen ez gainera Arkham Knight bere garaian, kiston problemak egon ziela, konsoletan mobitzeko 30 FPS-etik gora, ez? Eta orduan, hori sartzen baldin badabe Switchean, era desente batean, benetan lan ona egingo da bela. Horrenagaio beki bazen da asko, port eskasaen bien eta hori dana, baina nitzako grafikoki, Arkham Knight gaur egun, kriston piztize da, oso grafiko nadekoz, eta hori Switchera eruti, ez da lan makala izango. Bai, emoten da hori Switchak azkenian, eta bueno, komentatu dugu gehiagotan, baina demostratu da bela ondo optimizauta eta bueno, gauza batzuk sakrifikauta, baina ondo erabakita zer egin, ez tozula biar alako makina potentia, gauza txukunak etaratzeko grafikoki. Zalantzari, pari, gaur egun, azkenien Unreal Engine da olako motor grafikoak gazez, nahiko alduzuzela moldatu geuzek eta bar, ikusi dugu joku bastante potentiek zuitzen, de gutxi herriru talako dauz, bere mugakaz, bere arazoakaz, baina badauz, esan gutxut, zuitze bera ja nahiko desfase eta urten zala narko zan, azken finen. Orduan, gaur egun alako portatil bat, ja ondo, Steam Deckadeko gorra dibez, baina beste antzeko bat, ja sistema itxizegaz eta dana, ez paneukiko arazo askorik gaur egun joku pila mobitzeko. Hori da. Switchak beste gauza baterako irten zala, ez? Eta lata be, espero, Switchak daukezuen, kero daukenak, espero zebena baino gehiago emoteko gai izan dela. Ikustu bai, etxakon hainbeste eskatzen eta emon dau hori eta gehiago. Hori da. Switcha iragarrezan nien ez dut uste inok esperoko banik, ez? The Witcher Batman Arkham Knight eta lako jokuek irko gentuzenik bertan, eta bitxo azken nien. Txalotzeko, Hemen emoten da bela gala Steam Decka anti-Switch, ez da hori, Ez da hori. Poste naiz. Switchako olako bizitza eukitzia, eta saltua ez izatea ia ez da belako gehiago moten konsolia, baizik eta, bueno, ia tokatzen delako gauza berrisak itea. Hori da. Batman Arkham trilogia hau benetan, Pausun jolastu Arkham batera bez asko merezidu da bez, superheroien jokurik onena dire asko baitzik. Eta udazkenien estreniko da Switchien, beste plataforma datan badauz ja, jokuek berez, orduan ordeko zuez eltzeko edo nahi desuna eltzeko. Beste, ja klasiko moderno baten trailerra edo, Switcheko iragarpena ikusi genduen bebaiatxo, Vampire Survivors Switchen estreniko da, abuztuak 17 zen, ez? Ja, danok ezagutzen dugu joku bada, berton saioan aipatu dugu bat biderrez. Baina berritxasunek azelduko da Switchera eta beste plataforma batan atara bai. Abuztuan 17 zen, lau jokalarentzako kooperatiboa estreniko dabe, hainbat eta hainbat jokalarik eskatzen biena. Eta, azken nien ikusten nekoa proposa dela jokureko, ez? Bardintxu horekiek, bardintxu danak, da lau lagun hartun, kriston sarraskizekein eta ondo paseu. Ezkenean, 15 minutuko partidak izaten die, juntau lau lagun eta gainera jokua eskuratzeko oso merkia da, bentsat. PC eta mobilian, incluso gratis da, ez dakit Switchen zela izango dan. Azkenean, justo, igual hortan ez die honenak, baina egisa da. Baina, a ber, etaratzen da enpresio txukun batean, eta eske moten da txorrada bat da, joku bat, igual, etxin juken hartuko ikusten dozuna gaitik, baina gero behin ibiltze zanean, ikusten dozu ordu pila basartu lehizkela, eta gainera oso gustora, eta kasu askotan, beste joku handiago batzu baino erosuago, ez? Leike hori, partidatxoa bota lasaitzeko, relajatzeko, eta balio dago. Azkenean joystikakin bakarrik ibiltzeko joku bat da. Nik eskotan nire egot, Ogere sartu horretik edo horreukin, de fondo, apurbet, partizte hil edo pantalla zapasetan baten edo, jolastu apurbet eta listo bitxi. Besterik parik. Hori da. Esposo ezagutzen, benetan da gauza oso kurioso bat, eta merezi da bena, probatzea. Da hori zuten jesune, mugiko horretan doan dau, bestela itxion PC-erako demo txubet dau, osak, ez da baitxakirik. Bai. Beste klasiko bategaz, klasiko zarra, ez da modernoa, jarraitxiko dugu. Nintendo Directien Metal Gear Solid Master Collection Volume 1 erakutsi bien. Hemen bepositea, Lander.
Bai, eta ez, gero komenteko duz gauzak. Vale, gota. Bueno, bilduma honek batuko dauzenak dire Metal Gear Solid bat, 2, 3, eta gero ja sarrak Metal Gear bat eta 2 gehi iragarri bienez Nintendoko bertsio desberdinak ziren, olako remake edo beste port desberdin batzuk ziren honek. Hone dana batuko deuz, dati ebe bai estatu dabe, urriak 24 estrenetan da, eta plataforma bai, ez? Ez da bakarrik Switcherako edo PlayStationerako, oinartik jakin duguzenak, PC-en eta Xboxen urtengo dabe bai. Alan dabe, ja hemen presizo gazazten gara, bertxinoakaz, ze arazo zeak atzetek izan. Ze, bueno, lehenengo arazo handizena, igual presizoa da, 60 eurotan estreneko da guzteot. Eta lehen filtre da edo denbora aurretik argitratu da bez, Steameko jokuek. Eta antzadanez, bilduma oso arosteko aukeri dago 60 eurotan edo joku bakotxa bakarka 20 eurotan. Kontu ezer da, Metal Gear bat originala, Solid, antzadanez, emuletniko berzinoa edo alako oso zer da. Azteko ez pantalla zabalantzako euskarriz ez alakorik. Metal Gear 2 eta Metal Gear 3 ondo, segun antzadanez, HD Collection oin urte pilo bat estrenezan HD Collectioneko berzino barriñe dira. Borria badeki izan ez, bere izmin handiz haue, pantalla zabalantzako euskarriz eta alakoak. Orduen, nahiko ondo. Baina, gauza bat esan dagoena Konamikoak eta oso eskaz datorrena da PC-ko bertsinoak ez da bela teklatu entzako da saguentzako euskarrik ukingo. Zagorik gaur egun, zoratzeko da, ez dakizelan eitzen daben hori. Eta ze kostauko da, ez? Zebez. Steam inputegaz alduz sortun. Bai. Gehiago kostako jakue egitea pantalla zabaltzian eta hori, HD erriora, eta gainera asko eskertzen da gaur egun. Baina, jode, teklauana sekaga da. Bai, eta ganera Metal Gear bat eta 2 estrenez ziren, bere gara izen ordenagaiorako, espinuk itzen mandorako eskarrik, teklatu nahi itzen bien besterik parik. Orduen, eskestotu lertzen zelan da bizen, eski Konami dabe, bai, eta hanet dire, kusa bat ondo, da bestea martxarto, orduen, Baina, bueno, bentset HD Collection horretako bertxinoak izen da, nik uste dut porta erdi ondo urtetan badan, ondo funtzioneko da bela, hasi que ja bada gara ez, Metal Gear honek eukitzeko egungo plataformatan, eskein hartin ez dago modurik espadan izan emuleta jolasteko. Eta ia aurrengo volume horrekaz, ez dakigu, 2, 3 esemate gongo dizen, ia zer sartzen daben horretan, bai. Hala eta be, ze puntu daren merezi dago. Nire izan dozten nesekuan nahiko eskasa diela. Horrekan bat. Bai, eta gero, jode, ez dakit, bat eta 2 ondo, baina bat ez be 3 dela ona, ez? Baina, 3. guztia date gehizen zaga osotik, baina lehenengoak eta 2. be merezi da be. Peni da, ze igual, beti alboratzen dabe Metal Gear Solid batek, eukiban remake, berregiti GameCubeen, The Tunes Next, ditzezan. Eta egize da, gauza askotan, igual ez ala gauzarik honena, gero alako zuzendaritza nahiko flipau eketxe eman, ez dena pila txistekoa dire, zapromoa dire, ez lako, gauza eskusarrek etxen dazen da holan, ez? Baina, igual, inoz ez da benantzako Metal Gear bat nahiko, sarrera puntu hona izen lehik, alan dabe. Alan dabe alboratu etxen dabelez, PlayStation bateko Metal Gear bat geratzen datzu, igual ez tala proposena sartzeko, baina alan dabe joku oso ona dala. 2. be, ikaragarreze da, eta ja 3. da, hori, ez da sagako altxorra. Hori da, bale. A ver, egunen batian, seguramente 3. hasiko nintzake, Ez da barazorik, ze berez prekula bada, osak da zara saltze zueldu. Osak, hobeto. Hobeto eta dana, bai, segurunik. Baitiko, akeinu asko galdu ingo dozu, historitzen zati batzuk galdu, baina partintxo, alda disfruti igual. Bai, bestela gideakin eta kontatzea dauka. Hori da. Apurbete DLC-ek sartuko gara oin, ze, Pokemon Scarleten eta Violeten DLC ikusi gendun barriro, egiz izan, ez pinazkorik erakutsi, apurbetek irotxi zelakoa izango da. Hau izan zaten erakutsi zebena, ez? Bai, hori ze da, honegaz ezibien zuzenekoa. The Hidden Treasure of Area Zero, detzen da DLC, baina bi ataletan banatute egongo da. Lehenengoa, The Teal Mask udazkenien estreneko da, oineko ez da datarik zehaztu. Eta alako girotxe, udako jaialdi japoniarran girotxiko du. Ez dutela oso ondo ulertzen, ze berez, Scarlet eta Violetek alako Iberiar penintsulien girotute dago. Eta ja, hainbat Pokemon dauz ez, girotxe japoniarragaz, orduan ez dakiz eba bueltetan dizen barri honetara. Baina, besterik parik. Erabakia hartu dabe eta listo. Eta bigarren atala DLC-koa, The Indigo Disc deitzuko da, neguen estreneko da, eta beste akademi futurista batera erungo dozku. Egizten agartu dire Pokemon batzuk, ez dakit zia berez oinarrezko jokun egon dizen edo DLC-etako barrizek dizen,
batzuk bai ez dakiztanak. Eta besterik barik, azkenin ikusten dugu oinarrizko jokuen antzeko izango dela, ez? Klasik egongo dizela, esplorazioa grafikoki ez dago aldaketarik, orduan besterik barik. Bai, nien nintzen asko entera, esan dut, ikusi negoan, ez dakiz, bat, Pokemon... Bai, hemen handiz bate asko bera dela aditue Pokemonen, orduan. Bai. Ez, gainera, hori ez ez ditzen inungo... Niri bez. Atentzio guztia galtzen dut. Ni Pokemoni buruz azten ez ikusten. Gero egon zan bai, ez? Beste Pokemonen jokoren bat. Bai, Detektibe Pikachu, bueltan da. Returns joku egaz. Da, izango da, azkenien alako aventura grafiko bat, ikerketan eta 3DS-eko, estrenesan, joku originala, eta oso pelikula bat inzeben, ez? Hori da, bai. Eta gainera jendea, nik entzun dut jendeai ondo dagoela. Nik ondo da, ez espero hemen maizulan bat, baina gozagarrezea ikusteko, da barre batzu dire besterik barik. Ja. Azkenien alako Pikachu, kafetero bat eukitzi, ere toterik zaten, ondo da, hori mundu guztiak uste diako. Honen dati bai emon bien, urriak 6 estreneko da, eta hori azkenien aurreko jokuen jarraipena izango da. Wario esan agertu Super Mario Bros. Wonder honetan, baina bai bere joku barri propioagaz, ez? WarioWare sagi bueltan da, Mufit deitzen da joku bategaz. Eta, estilo klasikora buelteko dizela moten deuz, eurreko Switcheko jokuek, Get It Togetherrek balako barretxasune gehitzen bazen, pertsonaizeko kontroletan gendu zen, mikrojokuetan, beste rollo bat eukitzen man. Hemen Mufit honetan, baizinak dino moduen, joikonak mobi dute jolastuko dugu. Da, azkenin badakigu, ez? Tonterizek etxeko, lagunekaz barre batzu botateko jokuek dire. Eta besterik barik azaroak 3 estrenetan da, osake alako jokuek guztiko badeko zuzen, parti joku honek, aukera politxe da. Hone parti jokuak bakarri jolasteko balio dabe? Igual hau nik izango nek ez, Lehenengo WarioWare nire adibidez pila guztetan dazte, eta hori bakarka jolasteko oso ondo dau, genboia dazekoa. Baina gero beti sartzen dabe alako multijokalari kutsu oso jartxu bet, eta ondo gonek ez igual bakarri jolasteko, baina beretako garrazize lagunikaz da. Vale. Horrengo dugu. Hori nire jokuena da, errarua pentsau jaten, baina bai. Nire guztien adazte originala adibidez, dirolako 5 segunduko mikrojokutsuek, guztien aldatzen da biltxu, ez? Da oso arkade egiz izan. Eta hori merezi dabe, jolastiko, suposatzeot gaur egun emuletako edo Switch Online horre arpidetzen ez dakitz badauzen, osake, horreko zaukeri jolasteko. Oso, no? Bale, bai, urrengora paseko dugu, Mario Kart 8 Deluxe agertu zen barriro, Booster Course paseko 5. zirkuito 8 egazez. Osake betikoa, 8 zirkuitu barrik eitzuko deuz, bakarra erakutsi bien, alako bainugela baten girotutako, zirkuitu, Egizan, nahiko itxurona deko, ze oinarteko, batez bere lehenengo atan, DLC honetako lehenengo zirkuituek, grafikoki nahiko eskartxuek ziren. Osake, ondo ikustia zentsu horretan hobetu indabela, ez? Alan dabe zuzteko handize izan, pertsonaia bakarra barik 3 gehitzuko da bezala, Wriggler, Kamek eta Piti Piraña, orduen jenti posik dau. Baina egitze da Mario Karten gakoa ez, edo ardatxa zirkuitu edizela, orduen horrek falte dizenak ikusteko gogoak azkeratu ginen. Udareneko dala dakigu hori bai, osake ja laster jatanak zehazten da bezan. Eta ber, gravitatian kontu horrek ez, zela sartzen dituen. Momentuz ez ebez, Beti kejatzeza, ez? Mekanika horrek sartu zitzola originalian, eta gero DLC-ak flojo gero. Claro, eske DLC-ko zirkuituek egiten bat dizelez mugikorratako Mario Kart turrekoak, horregatzik grafikoki bezkartxo direta hori dana. Eta horretan ez dau antigrabedadien, gravitatien mekanika hori, ez da bezartzen da listo. Orduan nahiko lan merkie, gero egizte dabe bai, DLC bera merki dela, segota €5 balizo da bez, ez da izan bat zirkuitu dizen, 6 DLC-tako zirkuitu honek, orduan, zentzu horretan nahiko ondo dago. Baina dana batera, daren DLC guztiak eta 8 Deluxe zenbat izango da? Joku edo zirkuitu dana, dinezu? Joku eta zirkuitu guztiak erosi eskero. Diru aldetik ez da gizan bat izango zen, gaur egun joku ebera 60 eurotan jarretxiko dugu azkenien, suposatzeot. Eta DLC bai bada egize, Nintendo Switch Online plus expansion pack arpidetxa honegaz, doan, bai, Bai, barroen sartzen dela. Arpidetza mundu guztiak hartuko da orduan. Mario Karten jolasten badaben, seguru baietz. Vale. Eta, aurrenengo dugu, oineko badekuz, joku nahi kutsu, eta egiz izan, honegaz, luzetzen da bizko, ez? Star Ocean JRPG-sako bigarren jokuen remake, erregitie iragarri ban Square Enixek,
nahiko itxurona deko, bide pertsonaizekaz eta 3D kokalekuekaz, balako historia sakona, borroka dinamikoak eta bar. Esaten da bezagako honenetariko dela, nik egiz izan inoizto jolastu saga honetan, baina oso itxurana dekola, aitortu behar dut. Eta harin eztendeko da, azaroak 2, osak, jolastu bazen duen edo JRPG salik bazarian, aukera politxe hemen Star Warsean The Second Story R hau jolasteko. Neri pilo guztau jat, estetikoki nola indaben. Eszenarizua montau iruden eta gero spriteekin egin pertsonaiak. Pentsatu jat, lehenengo hausarta eta gero ondo funtziona da dela. Baina nahiko modan da hori itxi, Bai, ez da gita, lako evidente ez dut ikusi. Ez da gita, jatu ikusi. Honek zaizelan dire. Bueno, Square Enix egiten duzelako estrategi jokuek. Deitzen dutzi estilo neri bide HD, ez dago lasentxurik, baina bide HD dutzi, Eta adibidez, Dragon Quest, ez da gizimagarra esan, 3. remake edo 2. remake behar dabe estilo honetan bebai. Vale. Ordu, bueno, modan dau, eske, Triangle Strategy izan bat, Octopath Traveler eta honek be estilo jarraitzen dabe. Baina... Ez da bardine, baina... Bai. Baina zentsu hori ez, bide spriteekaz eta gero kokalekuek irude dizela, ba... Honek bai bada gizonek itxura. Irude eta irude... Ez da definitu bat desela. Definitu bat desela eta gero sprite dio oso pixelatuak. Ikusita, esan dozuna Triangle Strategy eta badauka hori, baina alatabe eszenarizua ez da hain modernoa, ero eski ez da gizela ditzu, ez? Badauka difuminazio bat, eta... Baina, bai, badarela, ez? Antzerako gauzak, baina hola ez naban ikusita. Baitxurona, dinoen ez honetarikoa da, osake badekizue. JRPG barri bet berakutsi ban Square Enixek, Dragon Quest aipatu dugu, eta horren azpizaga baten atal barriz izango da, ez? Dragon Quest Monsters, The Dark Prince. Ez baduzun ezagutzen Monsters azpizaga hau da Pokemonen modukoa. Dragon Quest munduko unibertsioko etxaizek arrapetan zoaz, eta gero horrekaz borrokatan parte hartzen duzu, ez? Game Boyrako egon ziren atal pare bat oso zagunek zirenak. Eta, ikusi dugune, bari izin da, ez? Mundu iteki erraldoi bet, txandakako borrokakaz, suposatzen duzu zer dauen apur bet. Egiz izan, kokaleku batzuk nahiko itxusizekin jatez, hor ikusten daulako tarta edo pastel erraldoi baten girotuta dagoena. Baina bestela nahiko itxura politxidekola esan bierda da, ez? Batez be, kontuten hartun dezelako Pokemona dauzen gaur egun, honek nahiko itxura elegantideko. Bai, ez dakit. Hau da Toriyamaren... Hori da. Estilo hori jarretzen da. Bai, eta hori bola ikusi dozuena, pertsonai batzuk ezagunak ingo jatzu, Hori da. Eta azkenean, lehen guzua diela esan daik, ez? Hori da, bai, Dragon Questen baten edo beste holako Super Saiyan transformazioak bat zienta dana, osake, bai. Bale, apatu dugu zen danak egiz izan, edo itxek egizien da, saga sarrak edo hainbat ataldek izenak izan dire, baina joku barri, IP barri interesgarri bet erakusteko aukeri egon zan bebai, Nintendo Direct honetan, ez? Penny's Big Breakaway deitzen da, Breakaway, eta azikeran ez dozten azorik erakarri bere diseinu egaitxik, baina gero esan bien momentuen Sonic Mania sortu bien indie garatzaileen joku barri zedala, hor bai. Hasi nintzen da, arretira garrizten. Eta alako 3D plataforma aventura bat da, niri apurbet lehenengo PlayStationeko plataforma jokuek ekartzen gora. Oso koloretxue, olako jojo bat dekogu plataforma modu laguntzeko, askarra biltzeko, erasotzeko, ez? Eta oso itxura ona orokorrien, egizetak itxiera gutxi biela, baina guztiaten eitzen da bizena. Zan duzu Sonicen hasiela honek? Sonic Mania enbien, Segak kontratutu bat indie garatzaile talde bat, desberdinek, eta arek sortu bizan. Bale. Bai, ez dakit orduan plataformetan eta badaukela, ez? Esperientzia esaten edo oso. Bai, eta aurretik bai etzin bizan, Sonicen alako portak eta garatzen bizan mugikorra horretarako eta holakoak, orduan ibili izen dire. Asik ez lan urtean dan, 2024 azikeran ikusko dugu, osak ez da askori falteu. Entretenidu emoten dago oso, Joioakin kotxian gauza egiten, ez dakite, Elise bat bezala erabili, gauza pilo baterako. Bai, hori retro 3D plataformea guztiak tekutxo hori, beti Nintendo 64 PlayStation bateko garaikoa, osaka ondo, asko, ilusin asko izten hori guztiek. Oso ondo. Bale, azkenengo bizikaz bukatuko dugu, alde batetik dekogu Luigi's Mansion ez horren barrize, Dark Moon, hau da Nintendo 3DS-erako estrenatu zen bigarren Luigi's Mansion hau, eta horren bermasterizazioa prestetan dabiz.
nahiko sustin arrapesten, ze saga barruen txarrena dela zaten dabe, orduan ez dakize bartu dabe hau. Baina datorren urterako prestekuiko dabela dinon Nintendotik. Eta azkenik, pena apurtxu bete motezte Sonic gizajoak, baina oina mairu egun iragarri bien Sonic Superstars, Summer Game Festien iragarri biena, barriro erakutsi bien, guaipatu gendunez dala olako 2.5 de plataforma joku klasikoa, eta egiz izan Super Mario Bros. Wonder honen hostien, pena apurtxu bete moten dugu, seri eso, joder. Sonic gizajoa, udazkenin urtengo joku hau, Mario deko ondoan, bere etxai nagusi ze barriro. Osa, que ia, itxurona deko lasan bierda, baina abertzen urtean dan. Honena, metxe plataforma dan atarako urtzen dela, ez Switchien bakarrik, osa, ketan jolasteko aukeriko dugu. Eta horri lotute, Segak iragarri du bizerbetan Sonic Central aurkezpena egongo dela 5etan. Osa, que joku honeri buruzko, zetasun gehiago duz. Osan dugu. Eta holan, pitxiko gara, beste hainbat iragarpen egon ziren, Nintendo Directien, baina ikuste dut sanguratsuenak laburtu dugu zela. Osake urrengo albiste laburrera paseko gara, pasan astu eginena, komentetie, baina garrantzitsu dela, PlayStationeko... Potolotako bat, Hori da. PlayStationeko aurtengo jokurik handizenetakoa da, Marvel's Spider-Man 2, Eta, Summer Game Fest barruen, Insomnia Gamesekoak argitalatxe dati iragarri bien. Urriako 20 estreniko da PlayStation posterako esklusiboki. Eta horretaz aparte, beste detaietzu txikitzu bete, beste zetasun txiki bat, Venomen diseinue, Venom bilauen diseinu osorik erakutsi bien, Halako key art edo ilustrazio baten. Osak hori dugu, komente gendun aurrekoan zer erakutsi bien, PlayStation Showcaseen, Peter Parker egaz eta Miles Morales egaz jolastuko dugu, Peterek simbionti Venomen esaki estralurtarrau bere ganatuko dugu eta horregaz transformazioiko dugu. Eta, egize da, polemika txiki bete gondala, jantzisekaz, ze eurreko jokuen danak desblokietako aukeri gotezan bitxartien, hemen jasan dabe 10 bat, esklusibak izango direla, Digital Deluxe edizio berezirako. Bueno. Oduen, aia. Txin. Txin, benetan, be. Ez da, eta bize? Neri guztau jaten, aurrekoa. Gisa Miles Morales ez dutela jolastu. Ni pez, ez dutukin aukeria. Baina, txukuna. Eta gero ingurten bida bai, pelikulia honena iztari xana, zela zokan izena. Craven. Etxat ditortzen, Baina, oingo bilauetako bat, karo, zuk esatozun bezala Venom dago, hori. Baina baita dagona pixkate ortopera da, hau beste eiztari hau, datorren oianetik, eta oso basatia dana. Eta da pixka diferentia. Osea, esaten dute, fijatzen basate pelikulako eta hau, ez da zer ikusirik, oso karakterikatik desberdinen dabe. Bai. A ber, ez dakit. Aia pelikulik itxura txarradeko, hanegen Morbiusen moduen, osake besterik. Bai, eske batzuk... Unibertsu bardinen dagoela kokatute ganera. Ez da Marveleko unibertsu nagusikoa, Sonin pelikulatako... Bai, egizizan, oin gitxi estrenedan Spider-Verse barrezegaz, honek ez teko zer ikusirik, Baina betikoa, gidoiak adaptatzen dienean, eukita dauzken gidoiak, eta, funtzionatzen daben gauzak, gainera komikitik dala oso bizuala da, ia tomakin dauz, kaso, esaten dutena da, batzutan adaptazioa biharrezkoa, beste batzutan ere ustez, esaten dabe ikusi zelako ona nahi zen, eta igual ez diain ona. Ja. Apatu egon modun, Spider-Man 2 urriako gehi esteniko da PlayStation posterako, espero dugu urte bete berandu hau edo gehi zauten PC-erako bertxina daukitxia. Eta albistegiko azkenengo albistera paseko gara nahi baduzuen, ze pasan hastien aipatu bari geratu zen, da albiste garrantzitsu da, ze aspaldi zen euskaratutako bideojokuri barik ibili gara, eta zorionez hori aldatzeko asmoaz gatoz geur, edo pasan hastien izen ginen. Ze digipenen Bilboko ikastetxeko ikaslek, 2 bideojoku barri estrenatu dabez gure hizkuntzan. Lehenengoa Cataclysm deitzen da lako borrokak eta puzliek ustartzen dabezan ikuspegi sumetriko dunedekon twin stick shooter bat, eta bertan Bexa protagonistan rola beteko dugu, eta bere helburu izango da katutxino deitzen den katue berreskuratzi ez. Zoritxarrez, katu hau abenturako txarra izango da, gaiztoa izango da, eta bere ejerzitoan kontra mirko dugu. Nahiko bat grafiko txukunideko lasan bier da, hainbat arma eta bilezi erabiltzeko aukeri moten dutxu.
Eta holako hiri koloretsu baten ibilko gara, batez borrokatan parte hartzen ez, twin stick borroka honetan, baina baita plataformeo edo holako erronka simple batzuk gainditzen ez. Ona dekona da, holako bilduma moduko ezaugarrizeko kasetien bidez, kasetik batzen jungo gara eta historizik kontuko dozkue, ilustrazioeneko politxekaz eta alan, dana euskera zute dago ganera komiki itxura honetan, txukuntzu geratzen da. Orduen, Accurate Games ikasle taldientzat zorizonak. Eta zelan ez, nondik lortu balda, Steam bidez doan PC-erako ez. Orduen, probetako goa badeko zuzen, aurrera, bertan topeko dozue, Cataclysm hau. Eta bigarrenan kasu barri da, Steam-erako dekogu doan, Anju deitzen da, eta kasu honetan, batez beda, esplorazioa eta puzzlien joku betez. Iku izeneko neska gazti kontrolatuko dugu bertan, eta gure helburu izango da, mendi tontorrenaino igotzie. Alan dabe, bertan bidien balako izustutako antzinako zibilizazio baten ondakin topeko duguz, eta horretan puzzlik handitzen ibilko gara, ez? Motxila arraldu bete erungo dugu gure ganien, lepoan, eta goiz izango da bertako tresnak erabiltzie, eta noizien behin motxile itxitze, plataformea apurret bizitzie, eta pioletara bilitze eskaletan ibiltzie, eta lako gozatzuek, ez? Kasu honetan bebai, aipatu behar da, zelandiko nolako iku protagonistiek eguneroko txubet, eta bertan idazten eta marrazten jungo da, dana euskeraz, eta orduen hori nabarmentzekoa da, ez? Kasu honetan antipodas izeneko taldiek sortu dugu, eta hori ez da aipatu dugune, bizek topelek ez Steamen, horretaz gain Digipen Bilboko Steamiko jokuen atalera sartzeko aukeri dago, eta bertan beste euskaratutako jokuek betopeko duzu ez. Oso potentia da, grafikoki biak, esaten duzu, zelako joku da bizten etaratzen. Ikaslik enge, euren beste ikasgaitan artien, ez? Eta urte betien, osake, urte betien bitxeo. Ez, benetan flipatzekoa da. Ze maia, ez? Dagoan. Bai, hori, inoz epatu dugu usteot, azkenengo urtietan Digipenekoak Unrealera pase dire, lehenengo jokuek ataten bizinak euren motografikoa gaz, edo zerotik sortzen bizan ikasliek, eta ja nabari da, ez? Unrealegaz batera, baina erraminta potentia bedeki ez, eta grafikoki beste maila batera heltzen dira. Bai. Eta bukatzeko, albisteik izgaz. Azkeneko albiste baina oso txikitxue, bale? Xbox Game Passan presizoak igoera bat jasan dugu, edo jasango dugu, goto esan da. Uztailaren 6 aurrera arpidedun barri zentzat, abuztuak 13 gaur egun giro ordantzen da benentzat. Presizoak, Xbox Game Pass Ultimateen 13 €12,89 15 igaroko da. Kontsoletarako arpidetza normalien 10 eurotik 11 egoko da, ikusten duzu moduen ez da zo aldaketa nabarmena, baina, euroka ez, aldatzen goaz eta presizio egoten doa. Erentza bai dela nabarmena hori. Claro, hori ze da. Zorionez, PC-ko jokalarizek ez dugu aldaketara ikusiko momentuz, ikusko da. Baina, igual, momentuz etorkizunien bai mongo da, eta niko handizago segurunik, ez, denpori egaz presizio egoten jungo dire pizkanaka. Nik ez daukenean ja oinarri potente bat, naiz eta euki arriskua galtzeko zatitxo bat, joango diela topera. Jendia oitxu danean ja arpidetza sistema ontara, zango da, bentsa konsola dauzkenak gehienak erabilingo da. Eta ordenadoretatik asko konservatuko ditue, así que nire ustez... Zantzari barik. Kanera azkenien, olako cloud gaming eta olako zaugarrizak azbe, azkenien osatzen doa zerbitzu eta horrek presizio gorie badakar, ez da besterik. Bai. Eta Game Passagaz batera, kurioso da, beste gauza baten presizio egon dabe. Xbox Series X kontsolie 5 eurotik 550 eurotara igon da, nahikotxu dala. Oin gitzi ikusi gendu lehenengo biderrez alako aldaketa bat, PlayStation 5 presizio egon zanien, baina ikusi da ez, Xbox ekasen dugu, guk bebai eta aurrera. Ez dakit komeni garri zedan. Momentu zorua bizi ditugu. Urtiak pasa ala, presioak igoitzen dire produktu igualanak. Bai. Ez beheitzi, ez? Ez da merketzen. Jo, baina PlayStation igual aldeu, onartu olako zuzerretzi ez, asko saltzen da, baina Xbox Series X batek, benetan, oza... Ez da usaldo asko? Nik uste ez talagoen horren beste. Beste bertzinioak Xbox Series S horrek bai, merketxo dalako, eta horren presizia ez da galdatuko. Baina Series X honegaz, estatu batutan igual bai, baina bestela... Egian ere inguruan bai darela batzuk, Eta normalian X-a isa haue dauke.
Bai. Nik alanda Bestia gehiago da, zela da, streaming bidez jolasteko, eta, bueno, bestela gauzaz suabitxuetara. Baina mobitzen deuz joku danak, Ez dekona da, hori, lauka talakoak, baina berez mobidu joku dan antzako gai da, Bai. Jode, presioetan, benetan... Bai, eskodako zuen, gaur azkenengo belaunaldi zenez, gaur egungo belaunaldi zen jolasteko beste erramintzarik, oso aproposada, Series S hau. Igual dirua galtzen ibiliko die, jode. Eta Game Passagaz, azken horregaz berreskudatuko da, lortuko da bezarpidetxak, eta horri biliko dira, ez da besterik. Bai. Hola da. Bale, 10 minutzu falte dire jasaia amantxeko, nahi badazun edukire paseko gara. Oso ondo, así que orduan kareta sartuko dugu, así que momentutxo bat. Analizia. Eta hemenga. Edukia. Vale. Nahi badazun damian, Steam Next Festan lehenengo zetasun honek bizten dutxit, ez? Hortan diak dut, hemen teknikari lana, faltan botatzen Ezen dune? Eta baikari, eta listo, hemen txe. Hoize, Steam Next Festa hasi da barriro, Steam plataformako demoan jaialdize. Aste honen hasikiren hasi zen, ekainak emeretzi zen, hasi zen Steam Next Festa. Eta akainako 26 arte, datorren astelehen arte irango dugu. Orduen, zuzenekoa ikusten zabitzenok zuok bai deko zue probetako aukerie, baina ja irratsaioa entzuten egongo zareinok, bukatu da. Alan dabe egize da, bertan jartzen da bezen demo asko, gero hostien, Dexfesta maitxu hostien, bertan jartzen da bela. Orduen, baten bat fitxe bat edo zuen, edo amena epatzen dugunen batek zuen arretire gatzen badaben, sartu ebren estimiko horri aldera, eta igual bertan topeko dozu, Batez bego hori da, estrenatxer dauzen jokuen ospakizune, eundaka demo dauz, eta garatzaile handizek zentxikizek partea hartu aldabe. Oikoena baina, indie estudizoan lanak ikusti izaten da, Lies of P, Wizard with a Gun, The Invincible, hainbat biderrez entzun dugu zen jokuek dauz bertan, zerrendi ikaragarrezea eundaka dire, osake pilatzaile sartun, salako pilatzaile aurreratu bete eskaintzen dabe, genero bidez, jokatunen bidez, desiratuenak, iragazteko. Hizkuntza bidez, iragazteko aukeri emoten dabe bai, baina zoritxarrez, estimiko hizkuntza nagusi zen hartin da bakarrik. Orduen, euskerien etiketi egon arren, ezin leike hizkuntza gaitxik iragazi ez, zoritxarrez. Eta hortaz aparte, garatzaileek euren jokuetara ibiltzen dira jolasten, zuzeneko berezizetan, sartzen mazerien joku baten horri aldera eta garatzaile zuzeneko haitzen badauen, bertan agartzen atxugo izen, ez? Eta galderak erantzuten, bai, orduen, aukera proposa da, jokuek ezagutu, apuru esakontzeko eta, probetan ibiltzeko. Bai, konsumitzeko beste modu bat, ez? Bai. Gu gara ohituta enpresa hundiak, zela da, aurkezpen unidirekzional bat, eta kasu honetan, jode, igual daukazu pertsona bat, zuri esplikatzen dutuna nola joan dan garapena, eta bueno, gaur egun hori asko dagoela, ez? Sare sozialekin eta baita jarraitzen daben jendea, garapen guztia, ez ja demotik abezita, baizik eta lehenagotik. Bai. Aldozko, irakurtaz, beste iritsi mota batzuk garatzaien aldetik. Adibidez, kejeta ziren, ez? Moten dutxule, horren beste demogaz, eundeka demogaz, da lasko, deskarga pilo bat, jolastu 5 minutxo, itxi, urrengora paseu, ez? Apurbete, erlojupeko demoan jaialdize edo bihurtu leikela. Eta egitze da, zentzu baten. Baina, horien jebe aldozuz joku barrizek ezagutu, osake... Ja, eta importante izango dela erentzat bai, demoa zela prestatu, ez? Hasieratik egoteko engantxe bat. Hori da, bai. Bai. Nahi baduzun damian, errepasetan hasiko gara, igual labur askori sakondu barik, baina nik hainbaten jolastu dut, eta ekarreta saiora, interesgarrezenak edo deigarrezenak einatezenak, ez da? Lehenengoa, Angaj deitzen da, oin gitzi ezagutu gendun, uste dut udako orkezpenetan Future Games Showen zibila lehenengo aldiz. Baina da, ikasle talde batek 2018 zen abiatu ban proiektu ez, modu profesionalin hasi dire, eta abusturako kaleratzeko asmoa deki ez. Dekolako mosketari zen girotzen nahiko koloretxue, espata dueluek biziko dugu izen bat. Eta egiz izan niri Sifu ekarriztego gora gehizen bat, olako, borroka parrizekaz, saiestiekaz eta alakoak ustartzen da bezalako.
baina egize da asko simplifikatut, ez? Zifungo zapioek ezi behar gendu zen, eta momentuz demo gaitzi bentzet, erraztxue eta, bueno, disfrutetako da azken finien, ez? Eraso normalak, kontraerasoak, ostikoak, adibidez, ostikoak kasak eta jaurtitzeko aukeri dikogu, kokalekuetan dauzen elementuek erabilaldire bai, txaizeri garaitzeko eta holan. Eta horretaz aparte, plataformeo simpletxu edeko bai, bueno, lako errebotetako, jauzi handizago ketxeko lekuk eta dauz, eta bueno. Baina gaizen guztiazte dekola, girotxe koloretxu horregaz batera, humore piloa, mosketari zen roi horregaz, eta oso bikoizketa ona, horrek arritxu eiztela alako joku txikizi izeteko. Orduen, nahiko aproposa probetako, eta abuztu nesteneko dalez, aproposa moten dugu udan jolasteko joku baten moduen. Oso ondo. Urrengo jokue, da nahiko joku bitxize, baina aspaldi jolastu nuen lehenengoan, eta asko guztiatela esan behar dut. Punch Club B deitzen da, Fast Forward, azpitituluagaz. Eta dalako aventura grafiko, kudeapen eta estrategia ikutu edeko bideojoku bet. Ja, introa nahiko zora da, alako keinu pilo bategaz, retro akziosko filmieri, borroka filmieri eta alan. Baina, premisi da izango gara alako borrokalari bet, bere amanetxin bizi dena, eta bere haitxe bilatzeko aventuria hasiko da, bela, ez? Horretarako entrenen bierko deu, gure etxien, gimnasiora junda adibidez, alako entrenatzeko tresna ezberdin egiko duguz. Eta, lan enge pertsonaizek ezagutut eta bar, teknikak desblokiiko duguz borrokatan ibiltzeko. Borrokak direk izen bate biziko duguzenak, eta kontu eda hemen dire estrategia txandakako borrokak, ez duguz lan izendatuko. Baina, round bako txasterakoan, gure pertsonaizen mugimenduek aukeratuko duguz, hori, ukabilkada, kostikoak, hobetzen jongo gara, gero aberezi egiko deuz, defenditzeko moduek. Karta joko bat bezala, izan laike? Bai, hori da igual definizioa, apurbet zerrengo da ben, baina gero borroki jazten dugu momentuen, ezingo dugu aukeratu ez ebez. Da orde majarraitxiko dugu, eta eraso horrek ingo deuz. Orduen horregaz jolazten dugu apurbet. Eta bebai kontrole behar dugu sasoize, ze mugimendu batzuk sasoik gehiago eta guante gehiago gazetan dabe, erabiltzen dabe, eta orduen hori galtzen dugunien beste etxaizek eraso bategaz lurrea gotoko esku eta mingi izango dozku. Orduen horregaz apuro jolastu behar da, etxai bakoitzak bere aurguni edeko, ezagutu mirko duguz, ze eraso egin, zer ezein, nolako gauzak. Orduen, nahiko txukunen jaten, eureko joku asko guzti jaten arren egize da, oztopo eta gabezi asko ukitzen bazela, hemen zuzendu da bezala moten dugu. Eta, nahiko berezitxu ez dut ezagutzen alako beste jokurik, orduen ustaiako gehi iztenetan da, osaki jarraitzuko dut. Kriston lana dago, Bai, artistikoak eta gero, garapen aldeti bezalako gauza diferentiak, darela emoten da ben. Hori ez garzen azken finien, eta askotan jokuek arretxutzen dutxu, ze emoten du jazto zule besterik ikusiko, eta leku guztiz barri bete sartzen dutxu pertsonai barri zekaz eta bar, beste txapelketa bategaz eta holan, orduan. Oso dinamika bai zentzu horretan, baina ia eurreko jokuen horrek gabeziteanak hobetu da bezan, eta merezi da beretan jokuenetan ibiltziek. Basabiz ja, hemen gogua sartzen, demotara jolazteko, eta ez tokat astirik, landu, tio. Jokuren bat edo ez da laburtzu dana, azkenien, demoan ona hori da, bai, ez, normalien laburtzu dizela, osake... Itxoi, ez que, nabile etxi pingidot. Bitxo. Etxen ez da bideo da. Etxi pingidot, ze dauzkat beste bi navegatzaileak gauza tekniko guztiekin beteta, eta horregaitik, ez daukate euskeraz ipingita nabigatzaileak, ez dut erabiltzen. Ez daukate YouTubeko, anunzio guztiak, hola. Baina, gauri izatea gaite, bukatuko dugu, azkenian ez da geratzen asko, eta honekin. Orduan, ze ekarri dozu, kotxien joku klasiko. Urrengo jokue, beha, aipatu dugune bat, ez da, gure zaioan, baina bigarren atala, Superboden GP2, retro estiloko arkade lasterketak proposatuko deuz, batez rally izenak ez, alako World Rally Championship eta alako arkade aretatako joku klasikoa gogora ekartzen deuz, ikuspegi isometrikoagaz. Baina egiz da bai, arkade izan arren, gidatxe erdi errealistie dekola bai. Simulazio puntu bat. Bai, apurtxu bet bai izango dugu, ez da horren errezan jolasteko. Arkade modalitateko lasterketa batzuk eta auto desberdinek proposatzen duz demoak, gero joku osoan, egun bat auto eta zirkuito pilo dakaz.
Eta eureko jokure jolastute, asko eskertu dutaz, amengo, batez bez, zailtasun dakidatxe aldeko aldaketak, ez? Eureko jokue oso gatza da, askotan zoratu etxin dutxu, dakon zailtasunegaz. Eta askotan jartzen izin dugu gainbergelatan umi jolasteko eta holan, eta ezkezin dabe, lehenengo lastergetik bezin dabe gainditzu, ez? Orduan hau, apurbet errez hau edo kontrolatzeko simpliago dela moten izeste, ez da kitxo ondo, ez? Aldaketak definitzen. Baina hobeto, asko guztiate grafikoki hobetute dau, kotxeek ez dire benetakoak, baina rallizen munduko modeloak, horren parodizek edo keinu eitzen dutxi, orduan itxura oso nadaiko. Baina batez bekarre gure izen dut, ze astion jakin dugu euskaraz estrenateko dela, eureko jokue euskal bikoizketik gazten esan bai, honek ez dugu kiko solitzarrez, baina testuek eurek bai, osake jarraitzeko moduko lanadekogu biluda garatzaileen Superboden GP hau. Gainera, etzan izan lehengo jolasa euskeraz, ahotsakin euskeraz doblau zana? Lehenengo eta montuz bakarra zango neke bai, ez? Hori da, pentsaizu. Bai. Penie bigarren hasta lagongo gola, baina, bueno, bentsete euskeraz egiko dugu, ja Steamen badeko bere etiketatxu euskeraz egongo dela, osake, bitxet. Oso ondo. Bai, ez, gainera hori, ikusten da nola daren filtruak eta ipingita, emoteko da retro estilo hori. Hori da. Eta politxa geratzen da, bai. Baina, geraldirek endu eta barrez, baina sarmi hor da horrek mandetxien, eta... Bere kutxua dut. Hori da. Eta aipatu guten azkenak geur arrazalden paskaloztien jolastu eta portxu bet, aspalditxik eukio jolasteko gogoa, Laika Age Through Blood detzen da Brainwash Gang, talde espainol baten bideojokue. Eta oso gauzak berezize da, Ama Koyote baten rola beteko dugu hemen, alako mundu postapokaliptiko oso Mad Max 0 baten girotute dau, protagonistak eta da animali antropomorfika dire. Baina kontu da, mugitzeko, leku batetik bestera juteko, motorgani ibilko garela. Alako berabe pasamortuko gerlari moduko bada ez, eta ibilko gara motorganien joku osoan, txiributak emoten, saltoak eitzen, eta tirokatzen da parrizek eitzen talakoak, ez? Azeleringo dugu, gatilloakaz, beste gatilloakaz tiroengo dugu, tiro etxerakoan temporiek elditzu eitzen da. Baina, rekargetak adibidez, gure armak rekargetako, atxerako buelta bat emiko gu, txiriporretu bet, eta parrizek rekargetako eurrerako bat. Orduen jokuek horregaz jolasten deu, eta neko guzti aztela esan bihero dute, gero bizidotazen borrokak nahiko simplik zen dire, mugitzen ez ziren etxaizen kontra, eta gero bai egon da. Esan behanotuen, A ber, saia moten da, hola, a priori ikusitza bideoak, pixka saia moten da. Hartu nen bida, gero jartzen duzu momentuen batez be azelere eta salto eitzeko talakotan aldatzetan eta motorra mogiduen beroz aportxu eta talakoak. Baina gero jartzen duzu nien, regarretako atxeran bierdot, bestirako aurrera, barneratzen duzu nien nahiko erreza ez, baina ulergarri zitzen da. Oso ondo. Eta nahiko etxerona, gero baliabide batzeko aukeri moten dutxu, zure armako betzen juteko, ganarizekein personaiza hobetzeko, eta, beste misinio batzuk betetako ez. Ze misinio nagusizek eta bigarren maileko ateko zela moten dugu. Orduen, orokorrien, espero neban aizen da joku hau, oso etxura ona, soinu banda ikaragarri dekola irutxi bate, indi bat izeteko, osake jarraitzeko moduko bai. Jode. Ez da git, selekzio aukerak eta txukunen dozu, Lander. Bai, ez da, saiatu nez aburrut genero tanatako danak egartzen. Oso desberdinak eta gero kalitate aldeti bakoitza berian eta oso ondia, bentzeu jat. Bai, aipatu dutxutena, Steam Next Festan pilo bat demo dauz, honek lau dire, baina honena da sartzi pilatzaien, bertan ikusti ez, izen jokatuenak edo bien baloreta dauzenak, hortik hasi, eta gero ja foroatan edo Gamerauntzian Telegrameko kanalien balduzu aipatu ez, galdetu ia ze guztiakun da zerrez, eta hortik gomendizioak emoteko aukeriko, bai. Hori da. Nik uste dut, iritsi gala amaierara, eskerrik asko, entzuten egon zaten nahi, ja bukatu dugu gaurkoz, eta jarretxu gaituzona baita denboraldi honetan zehar, bai, eskerrik asko, eta falta jau, azkenengo saioa, izango dela datorren astean, kasu honetan grabatuko dugu aste azkenean, eta hau entzungo da azkenengo aldiz, ustaia lehenengo astean. Eta gero ikusiko dugu, bereziren bat, edo zerbait jausten dan, baina momentuz, denboraldia ero sasoia bukatzen dugu. Así que mila esker. Hori da, eskerrik asko, eta ondo izen datorren astere arte, egongo gara. Venga, ondo ibili.